Egunon jainkoak eta ongi etorri ETV-ko lagunok berriro egi bidean saiora. Igandero jaunaren jaia ospatzen dugu, baina egun hauetan familia kutsuko festak edo besterik gabe talde jakin batzuei lotutakoak, nola ikastetxeko edo kirol klub baten jaiak, beste egun baterako utziko ditugu. Orain, herri eta hirietako jaiak aztertu nahi dugu, kristau elkarteko kideen ikuspuntutik. Gaur, festetako musikaz arituko gara. Gai honetaz, Biblian aipamen zuzenak aurkitzea erraza da. Adibidez, Joben liburuan irakurri dugu nola egiten duten festa. Danbolin eta zitararen laguntzaz abestuz eta txistua joz. Eta 150. Salmoak honelako bizitasuna agertzen digu. Goretzazue jainkoa dar soinuz, goretzi arpa eta zitaraz, goretzazue danbolin eta dantzaz, goretzi ari soinuz eta txirulaz, goretzazue txilinozenez, goretzi txilindu dituz, goretze beza jauna arnasadun orok. Ikusten dugunez, salmoak musikari oro gonbidatzen du bere instrumentua gorezpenekin uztartzera. Soinu ezberdinen elkarketa ulertzen zuten. Jakina, denak gonbidaturik izatea festarako akulu bat da derontzat, baina musikak eta dantzak ez dute beti giza bihotzaren atxikimendua pizten. Festaren arrazoia laudagarria izan arren, festaren aurkako erreakzioak gerta daitezke. Begira, bi semen parabolaren kasuan, seme gaztea berreskuratzean aitak dio, egin dezagun festa otordua. Eta seme zaharrena etxerakoan, soinua eta dantzak esumatu zituen, baina azarreturik ez zuen festan sartu nahi. Lagunok, musika jaiaren osagai nagusietako bat dela esatean, ez dugu esan nahi, elizkideen elkarte osoa musikaren ariketetan sartuta dagoenik. Elkarteko kideak ezagutuz gero, badakigu gure egunotan, kristau direnak ere musikaren alorrean ari direla buru belarri, posposik. Komunitateko kide batzuk era aktiboan parte hartzen dute musikan, bereziki instrumentu batzuk jotzen. Batzuk, hiriko musika bandako kideak dira, beste batzuk, txistulariak dira, batzuk, herriko txarangetan hartzen dute parte, batzuk, organistak adibidez, liturgia ospakizunetan arituko dira, beste batzuk, musika talde txikiak osatuz, erromerietan edo dantzalekoetan jotzen dute. Beraz, musika gogokoa dute eta leialtasunez entzeguak astero burutzen dituzte. Musika emanaldiez gain langileak dira, badute familia, eta batzuk kristau elkartearen bizitzare esku hartzen dute leialtasunez. Gizon emakume hauek ekarpen berezia eta handia egiten diote elkar bizitzari. Ikamiketan ahaztu barik, doinu alaiak eskaintzen dituzte. Ez dira gizartearen oinarria edo herriko erdigunea, baina merito handia dute. Musikak ospakizunei handitasun berezia ematen die. Gizon emakumeon bihotz ondoko sentsibilitatea ukitzen du. Ez da erraza adieraztea musikak une berezietan sentiarazten diguna, baina ederra da eta sakona. Kale animazioan txarangako jendeak zeregin handia egiten dute. Orduak sartzen dituzte jotzen etengabe. Batzuk profesionalak izan daitezke, baina gehienetan musikari afizionatuak dira. Eta gutxik du benetako aukera, edateko, jateko, jazteko eta musikarekin lotzen dutenarekin arabera ikasteko. Musikaren lan gogorrean orduak sartzen dituen jendea miresten dut nik. Herri ibiltzea dagokie eta ordotegi deserosoetan askotan. Ez da erraza bestetik neurtzea musikak ze onarpen maila duen gizarte bizitzan. Irizpide biribila eta behin betikoa izan gabe, niretzat
esanguratsua den zerbait esatera noa. Nire apaiz bizitzan, 100 hileta elizkizun ospatu ditut. Gizatalde handiak bildurik ikusi ditut. Hoien artean, agian jendetsuenak, herrian musika instrumenturen bat jotzen aritu direnen hileta elizkizunak izan dira. Bata organista, edo koru zuzendaria, bestea trompeta, edo saxofoia, eta txistua jotzen zutenak. Posible da nire irudipena izatea, baina musikari harrikoiak maite ditu herriak. Jaiak onak dira biztanle guztiak herriko bizitza komunitarioan txertatzeko. Musika guztiengana iristen dalako, eta elkar bizitzaren eragile garrantzitsua da. Belaunaldi ezberdinak batzen ditu, eta nabardura hau ez da txikia. Herri batean doinuek bizirik diraute, bertako musikariek behin eta berriz errepikatu egin dituztelako, doinu horietan zerbait baliotsua transmititu egiten dute. Lagunok, hurrengo jai ekitaldietan musikaren garrantzia ikustera gonbidatzen zaituztet. Parrokiako bizitzan argi dago instrumentuak entzuten direnean elizkizunak jai kutsu hartzen duela. Guk bihotz-bihotzez eskertzen dugu. Horregatik, eskerrak ematen dizkigu jainko onari, musikagatik eta musikariengatik, baita konpositore eta zuzendariengatik, eta konservatorio eta musika eskoletako irakasleengatik, eta instrumentu eregileak ahaztu barik. Musika honak gure bizitza osoa edertasunez eta harmoniaz bete dezala. Holaxe jaunari eskatuz bukatzen dugu gaurko saioa. Festa onak izan. Hurrengo igandera arte, agur.